Ikasle agurgarriok, Garikoitz Azkona naiz eta nire izenean eta gainerako eragileen izenean ongi etorria eman nahi dizuegu neurozientzia jokabideen oinarriak ikastarora. Neurozientziaren helburu nagusia da nerbiosistema ezagutzea. Ikastaro honetan jokabideen oinarri neurofisiologikoak deskribatuko ditugu. Gure asmoa da ikasleek ulertzea zer mekanismo fisiologikok eragiten dute gure portaeran. Ikastaroa psikologia graduko lehen mailako ikaslei zuzenduta dago bereziki. Jokabideen oinarri biologikoetan interesa duen edonorentzat ere baliagarria izan daiteke. Ez da aldez aurreko baldintza espezifikorik behar. Ikastaroko irakasleak psikologia fakultateko oinarrizko prozesu psikologikoen departamentukoak gara. Material teorikoa zein praktikoa prestatu dugu eta 5 gai handitan banatzen da. Nerbiosistemako zelulak, neuronaren fisiologia, nerbiosistemaren anatomia, sistema neuroendokrinoa eta sistema sentsoriala eta motorra. Gainera, autoikaskuntza eta autoebaluazioa errazteko gai teoriko bakoitzari buruzko ariketak planteatzen dira eta atzera elikadura ahalbideratzen da. Metodologian, lehenik eta behin gai bakoitzeko material teorikoak irakurri behar dituzue. Irakurritakotik garrantzitsuen azpimarratu eta era eskematiko batean egin. Eskema horretan, puntu importantenak zeintzu diren ikusi behar dituzue. Gero, ariketak egin behar dituzue. Behin ezagumendu teorikoak eta praktikoak landuta, planteatzen diren autoebaluazioak ariketa horiek egin behar dituzue. Lehenengo aldiz egiten direnean, emaitzak ez begiratzea gomendatzen dugu. Emaitzak begiratu eta egiaztatu ariketak ondo egin diren. Akatsak egon badira, hauek aurretan handiz berri irakurtzea gomendagarria izaten da. Erantzun zuzenak aurkitzeko eta hori ikasten joateko. Zalantza badituzue, gomendatutako bibliografia erabili ahal dezakezue. Ikastaroa 15 egiteko prestatuta dago eta aste bakoitzeko 6 lan ordu. Mila esker zuen arretagatik eta espero dugu kurtsoa gustuko izatea. Zalantzarik edukizkero, irakasleekin harremanetan jarri. Ondo segi.